Zinemira saria jaso duelako dago egunotan, egunkariko horrietan Elena Irureta. Baina askoz ere gehiagotan ikusi dugu telebistan eta pantailetan. Izan ere, ikusentzunezkoetan ibilbide oparoa egina du Iruretak. Elena Irureta aktore, gidoilari eta zuzendaria da. Haren lehen lanak antzerkiari lotuta daude, baita ETB Euskal Telebista Publikoa sortzeko lanei ere. Besteak beste, Bi eta Bat eta Jaun eta Jabe telesaietan parte hartu zuen. Gogoratzen dituzue? Zinemagintzan 30 filmetan baina gehiagotan lan egin du. Hala nola Euskal Zinemagintzako lan entzutetsuenetako batzuetan. Aupa Etxebeste, Zorion Perfektua, Urteberrion Amona, Igelak eta Agur Etxebeste esaterako. Platino saria, Jose Maria Forqué saria eta Feroz sari bat irabazi zituen Patria telesailean egindako lanagatik. Aktore gisa aritu ez ezik, gidoiak idazten ere egin du lan Iruretak eta telesailak sortu eta zuzendu ditu.